Haren sinbolismoa moralizatzailea da, bizitzari buruzko ikuspegi bikoitza iradokitzen du, atsegina eta galera, oparotasuna eta gabeziak, argia eta itzala elkarri eragiten diote, liburu bat, zientzia, partitura bat, artea, igeltsuzko apaingarri bat, herren haizia. Natura lasaia da, barritasun hori faltatsua du baina, bodegoi mikropoli bat dat. Amen. Vanitas, vanitatum, omnia vanitas. Vanitateen, vanitatea, dena da vanitatea. Ez garezurrik, ez burbuilarik, ez paper nahasirik egon ez arren, bizitzaren handieran eta heriotzaren ziurtasuna gomustaratzen ditu. Bada zer bat, zertarako bat, eta batez ere nola bat, bada prozesu bat. Prozesuak lotu ditu botanika, zoologia, arkitektura, musika, erlijioa. Amaituta al dago pintura? Kolorea, testura, harmonia, konposizioa, perspektiba. Osatuta al dago begia? Betazala, betilea, esklerotika, irisa, minia. Zehaztu al da ideia? Alegoria, arrazoia, ametsa, emozioa, gogoeta, balantza, grabitas, obra bat, artelantzat hartzeko behar adinako pisua. Neure lepoko zapia haztatu dut. Txorien eta loreen marrazkiak ditu. Marrazkiak ditu koadroko tonu berdeak. Neure zapatei begiratu diet, hebila zilarkara bat dute koadroko distiradura bera. Berokian sartu ditut eskuak, poltsikoak ditut nolabaiteko sakonera koadroaren atzealdeka lertz.